Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur 3 elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa Gontzal Abila idazlearekin. Bigarrena Bea Arana HT geldituko kidearekin eta azkena Saioa Bildarraz artisauarekin. Orain besterik gabe has gaitezen. Ikusitzagun gaurko egunkarietako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra 21 kolektibok gobernuari amiantoaren lege integrala eskatu diotela da. Horretaz gain, Espartzak UPN-en bere lidergoa berretsi duela azpimarratzen du azalak, 148ko babesarekin. Eta argazkian, 30 gradutik gorako bainua irudikatzen du. Kiroletan, Osasunak hurrengo denboraldirako gutxienez 4 fitxaketa aztertzen dituela aipatzen du Notiziasek. Eta gaia aldatuz, Aosen motorzale bat hil egin dela jakinarazten du. Bidetik atera eta ibilgailu batekin talka egin ondoren. Bestalde, adingabeen eta menpekotasuna dutenen zaintzaileak kontratatzeko laguntzak igo direla nabarmentzen du azal honek. Eta kutsatzerik ez izateko ostalaritzako karta formatu berrietaz ere mintzatzen da. Bukatzeko, konfinamenduak Nafarroan igerilekuen salmenta areagotu duela jasotzen du egunkari honek. Diario de Navarra ikusiko dugu orain. Titularrak Javier Espartza UPN-eko lehendakari berrautatua izan dela jakinarazten du, 158,3ko babesarekin. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroako antzerkiko besarkadarik gabeko bidaia nabarmentzen du. Horretaz gain, Aosen Iruñeko motorzale bat hil dela jakinarazten du, istripu baten eraginez. Bestalde, eta gai aldatuz, Nafarroan adimen artifizialari eskainitako zentro bat sortu nahi dutela ere azpimarratzen du egunkari honen gaurko azalak. Baita eta subintza jarduerara itzuli dela ere, prebentzio eta distantzia neurriekin. Bukatzeko, kiroletan Braulio Vázquez aritzen da Osasunaren inguruan hizketan. Gara egunkarira pasako gara orain. Albiste nagusia iparraldeko udalak gero eta abertzaleagoak direla da. Horretaz gain, 2 kronika iragartzen ditu azalean. Bata atzoko Sánchezen bisitaz eta bestea Espartzaren berrautatzeaz. Gainera, 2 erreportaia ere jasotzen ditu, Alemaniako arrazari buruzkoa bat eta Urmuga proiektuari buruzkoa bestea. Bukatzeko, kirol emaitzen laburpena eskaintzen du gaurko garak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak dioenez, LGTBI+ harrotasunaren martxan normaltasuna hautsi eta borroka egitera egin dute dei. Horretaz gain, komunikabide honek UPN-eko presidentzan Javier Espartzak jarraituko duela ere nabarmentzen du. Eta azkenik, sindikatuek ikasgeletara itzultzeko protokolo segurua eta adostua izan dadila eskatu dutela ere jasotzen du orrialde nagusian. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Barañainen udalaren kultura arloak jakinarazi du 2020ko Barañaingo 26. nazioarteko txotxongilo jaialdia irailean egitea aurreikusi duela, eta berriz jarri du abian jaialdia iragartzeko kartel lehiaketa. 16 urtetik gorako edonork parte ahal izanen du, eta gehienez 3 lan aurkeztu ahal izanen ditu pertsona bakoitzak. Beti ere, originalak eta saritu gabeak izan beharko dute lanek. Kartelak aurkezteko epea abuztuaren 7ko ordubietan amaituko da. Lanak kulturetxean aurkeztu beharko dira, atezaintzan, goizeko 7:30 ordubitara. Informazioa eta oinarriak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Gainera, Baragazten udako ordutegian eta jardueretan izandako aldaketen berri eman dute, baita ezarritako arau berrien inguruan ere. Guzti hau online kontsulta daiteke. Horretaz gain, Barañaingo osoko bilkurak 2020ko ekainaren 25ean egindako ohiko saioan adierazpen instituzionala adostu zuen, ekainaren 28a LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna izan dela eta. Bestalde, Barañaingo udaleko tokiko gobernu batzarrak ekainaren 22an hartutako erabakiaren bidez aldatu egin dira 2020an autoenplegua sustatzeko laguntzak emateko oinarri araultzaileak.
diruz lagundutako zenbait jarduera lerroren bidez autoenpleguari babesa eta sustapena emateko. Aldaketa guztiak udalaren webgunean kontsultagarri daude. Gainera, lagunakeko instalazioak ere normaltasun berrira moldatu dira. Kanpoko igerilekuak zabalik daude eta zenbait instalazio erabiltzeko aurretik internet bidez erreserbatu beharra dago. Eta Barainarekin bukatzeko, osasun publikoaren alde eta murrizketen aurkako manifestazioa deitu dute ostegunean uztailaren 2an arratsaldeko 7:30 Kaimito plazako osasun etxetik abiatuta. Antsoainera pasako gara orain. Arturo Kanpion kalean, Harrobietako zeharbidean eta Euskal Herria plazan aldaketak egingo dituzte. Pertsonen arteko tartea handitu behar den egungo testuinguruan jarduketa honen helburu nagusia pertsonei eskainitako espazio publikoa hobetzea da. Osasunaren ikuspegitik auzoetara eta dendetara sartzeko erraztasunen aldetik eta baita bide segurtasuna hobetzearen ikuspegitik ere. Aldaketa hauek gainera ikasleen eta familia Antsoaindarren eskolarako bide seguruak sortzera bideratuta daude. Izan ere, aipatutako herriko gune horietatik ikasle eta familia asko sartzen dira Atarrabia ibilbidean dagoen Jesusen bihotzeko Esklabas del Sagrado Corazón ikastetxera. Aldaketek 3 kaleek osatzen duten etxe sail osoari eragiten diote. Espaloi zabalagoak ezarriko dira. Euskal Herria plaza erabat oinezkoentzako bilakatuko da. Txandakako aparkalekuak jarriko dira. Desgaitasuna duten pertsonentzako plazak egingo dira eta funtsean bide segurtasun handiagoa eta kutsadura txikiagoa izango dira. Horretaz gain, Antsoaingo udalaren sinadura ekitaldia izan zen pasaden asteazkenean, ekainaren 24ean, 2. tokiko protokoloa Antsoaingo emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean jarduna koordinatzen duena sinatzeko. Antsoaingo emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean jarduna koordinatzeko 2. tokiko protokoloa udaleko osoko bilkurak onartu zuen azaroaren 27an, aho batez eta talde politiko guztien babesarekin. Protokolo hori ezartzeko, Antsoaingo udalaren konpromisoa ez ezik, arlo horretan eskumena duten baliabide guztien benetako inplikazioa ere beharko da. Hau da, emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako baliabide guztiena. Protokolo hori mugarria da udalerrian emakumeen aurkako indarkeria prebenitzeko eta indarkeria horretatik bizirik atera diren emakumeak eta haien seme-alabak modu koordinatu eta homogeneoan babesteko eta artatzeko emanen den arretan, eta emakumeen aurkako indarkeriaren arloan zuzenean esku hartzen duten baliabideek 5 hilabetetan zehar egin duten lan progresibo eta jarraituari esker egin da. Iruñearekin bukatuko dugu. Uztailaren 6ean jende kopurua kontrolatuko dute Udaletxe plazako eta Gaztelu plazako sarbideetan. Nahiz eta Sanferminik ez dagoen, polizia eta osasun dispositiboak prestatu dira. Jendea hiriko erdigunera etorriko dela aurre ikusten baita. 400 lagun gehienez ere Udaletxe plazan eta 3.675 Gazteluko plazan datorren uztailaren 6ean. Horiek dira ezarritako mugak. Horretaz gain, Sanferminak bertan behera utzi direla azpimarratu nahi da. Aurten ez dago Sanferminik eta herritarrei arduratsu jokatu eta ospakizunik ez egiteko eskatu nahi zaie. Udaletxe plazara San Saturnino, Kale Berria, Zapateria edo Merkaderes kaleetatik sartzen halko da soilik, eta edukiera kontrolak eginen dira. Panel batzuetan adieraziko da plaza beteta dagoen. Edukiera kalkulatzeko kontuan hartu dira plazaren azalera, ostalaritza lokalen terrazak, udaletxeko fatxada aurrean mugatutako eremu bat eta pertsonen artean gutxienez gorde beharreko 1,5 metroko distantzia. Santo Domingo Aldapa, Burgoen plaza eta Calceteros kaleetatik ezin izanen da sartu, jendearendako itxita egonen baitira. Gazteluko plazaren kasuan, 7 sarbidetako edozinetik sartzen halko da. Prestatutako polizia dispositiboak kontrolak eginen ditu, baita ere jendetza espero den eta taberna zein establezimendu ugari dauden eremuetan, nagusiki Alde Zaharrean. 7 eremu ezarri dira eta horietan gainera kasuan kasuko kalearen metro kuadroen araberako edukierak kalkulatu dira.
aire zabaleko guneak diren arren, pertsonen artean gutxienez 1,5 metroko distantzia gorde behar da, eta maskara erabili. Ostalaritza establezimenduetako edukierak ere kontrolatuko dira. Bukatzeko, Sanferminak etetearen aurrean Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak herritarrei erantzukizunez jokatzeko eskatu dietela azpimarratu nahi da. Txibite lehendakariak eta Maia alkateak nabarmendu dute ez dela ekitaldi publikorik izango, eta Iruñak prebentzio eta kontzientzia sozialaren aldeko mezu globala zabaldu behar duela. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur arratsaldean argitzera egingo du. Goizean lainotuta egongo da eta han-hemenka euri langarra egingo du kantauri isurialdean. Arratsaldean ordea arintzera egingo du eta ostarte zabalak irekiko dira. Mendi inguruetan hodei hondar batzuk gera daitezke, baina gainerakoan nahiko garbi ikusiko da zerua. Temperatura maksimoek beherantz egingo dute eta iparraldeko haizea ibiliko da. Bihar, asteartean, temperaturaren igoera eta arratsaldean trumoi ekaitzetarako joera izango dugu. Goizean, zerua garbi egongo da eta hego ekialdeko haizea ibiliko da. Beraz, temperaturak nabarmen egingo du gora. Barnealdean 30 gradu ingurukoak izango dira maksimoak eta kostaldean 26 gradu ingurukoak. Arratsaldean, giroa ezegonkortu egingo da. Bero-hodeiak garatuko dira eta baliteke zaparrada trumoitsuak botatzea han-hemenka, batez ere ekialdean. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1979ko ekainaren 29an Blas de Otero Euskal Herrian jaiotako idazlea hil zen. Gainera, gaurko egunez, baina 2003an, Katharine Hepburn aktoresa estatubatuarra hil zen. Eta bukatzeko, 2007ko ekainaren 29an, Applek iPhonea jarri zuen salgai lehenbizikoz Ameriketako Estatu Batuetan bakarrik. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo egunon, Gontzal, zer moduz? Oso ondo esan beharko, bai, hemen zain nengoen. Zuk emakumeak teknologiaren istorioan izenburua duen liburua kaleratu duzu, ez? Eta zenbat denbora ibili zara liburu hau prestatzen? Liburuaren hasiera nolabait izateko, orain dela 4 urte izan zen, Heidi Lamarren biografia bat irakurri nuenean, eta orduan hasi nintzen informazioa biltzen batez ere. Informazioa oso sakabanatuta eta euskeraz oso gutxi, eta orduan hasi nintzen informazio bilketa. Eta gero lana azken 2 urtetan gehien bat egin ahal izan dut. Ze liburu honetan biltzen dituzu emakume pila baten historiak, ez, eta bizitzak, asmatzaileak eta sortzaileak izan direnak, eta nola aurkitu zenituen emakume hauek edo nola egin duzu aukeraketa hori? Aukeraketa batez ere gutxien ezagutzen ziren emakumeak, nolabait ahaztuta, ez, bizi izan zirenak edo bere historiak ezagutzen ez ditugunak, hori batetik. Gero teknologiaren ikuspuntua jorratu nahi nuen, nik teknologia ematen dut institutu batean, orduan nik utxune bat formatzen nuen, beti entzuten genuen
Leonardo da Vinci, Arkimedes eta gizonezkoen izenak, eta orduan kriterioa izan zen gehien bat, teknologia arloari ekarpen bat egin dizkioten emakumeena. Eta hortik 150 emakume aurkitu ditut askoz gehiago. Azkenean aukeraketa bat egin behar izan da, eta 150 horiek gelditu dira. Dena den, esan duzu ez ezagunak zirenak ezagutzera eman nahi zen dituela, baina zu nola heldu zara ez ezagun horien gana, ze oso zaila izango zen, ez? Beno, interneten aurkitzen da informazioa. Badaude erremintak, badaude blogak, Wikipedia dago, orduan hor aurkitu daiteke informazioa egia da. Ez tan aurkitzen da liburuetan. Nik azken batean paperera ekarri nahi nitu. Paperean zailagoa ziren topatzeko. Baina egia da, nik lan hau egin baino lehen, hainbat kolektibo eta askotan gehienetan emakumeen kolektiboak landu dute gaia, eta orduan azaleratu egin dituzte hainbat emakume. Egia da gero, informazio guzti hori nolabait ziurtatu edo lehenengo iturritara joan behar da eta begiratu behar da benetan zein informazioa den egokia eta zein ez den egokia. Ibai informazioak topatzen zen, zaila baina topatzen zen. Eta esan duzu ez dela posible izan guztiak liburuan sartzea, ez? Eta nola erabaki duzu zein utzi kanpoan? Beno, pizka bat arlo desberdina, bai? Hemen daude gazkinariak adibidez. Kotxea edo kotxearekin lotutako asmakizunak egin dituztenak. Etxeko lanekin asmakizunak egin dituztenak ere bai. Ingeniariak, eraikuntza dedikatuak, zubiak egiten, horrelako orduan nahi nituen arlo desberdinak ikutu, eta gero ingurune sozioekonomiko desberdinetakoak ere bai, herrialde desberdinetakoak, daude Afrikakoak, Asiakoak, gehienak estatu batuetako asmatzaileak izan dira, baina hortik pixka bat atera nahi nuen eta Europarrak ere badaude, herrialde desberdinak, adin aldetik ere desberdinak, gehienak azken 200 urtetakoak direla esango nuke, badaude zaharrago batzuk, baina gehienak hori, azken 200 urtetakoak eta herrialde desberdinetakoak. Eta kanpoan utzi dituzunekin, zer agian etorkizunean zerbait egin daiteke datu horiekin? Beno, ideiaren bat badaukat buruan, baina oraindik ez dakit. Utzi behar da pixka bat lehenengo lan hau beratzen eta ikusten zer emaitza edo zer erantzuna duen, zer harrera duen, jendearen artean eta horren arabera ikusiko dugu. Eta nori dago zuzendua liburu hau, ez da jarraian irakurtzekoa, ez? Agian kontsulta liburu bat edo nola deskribatuko zenuke norentzat den? Beno, liburuak 3 zutabe ditu. Emakumea, teknologia eta historia. Baina gehiago da historien liburu bat, ez? Orduan, historia hau guztiak nik uste dut edo gehienak nahiko errez irakurtzeko modukoa direla. Hizkuntza aldetik ez da euskara maila oso altukoa, eta hezkuntzarako bersio bat egin nuen 2018an, hezkuntzari zuzendua, eta nik uste dut hau edozeinek irakurtzeko moduko historia direla. Bizitza historia dira, orduan publiko oso zabalaren pentsatuta dago, divulgazioko liburu bada, dudarik gabe, baina irakurte erreza esango nukenik. Eta gero? Eta beno, irakurri dutenak, hala esan didate, batzuek behintzat ez dala zaila eta atsegina erakarpena baduela. Eta, esan duzun bezala ez, emakume pila baten historiak daude, eta badago horrela baten bat ez dakit zuretzat bereziago izan dena, ala garrantzitsuago iruditu zaizuna? Beno, ez da erreza aukeratzen, pentsa, Bessie Coleman, hegazkinlaria, afroamerikarra, eta egunero eskolara joateko 6 kilometro egin behar zituna oinez, eta nola bukatzen du lehenengo afroamerikarra abioiak pilotatzeko lizentzia bat eskuratu zuena. Oraindik segregazio garaian, ez?
Hori oso historia erakargarria da. Gero Marie Marvin, frantziarra, baita ere emakume hau izan zen, asmatzailea izateaz aparte izaina zen, korrikalaria, kirolzalea batez ere, eta mendiko kirolak zituen gustoko. Emakume honek pasatu zituen 57 egun lehen mundu gerran frontean, gizonez mozorrotuta. Pentsa, gero handik, aurkitu, konturatu zirenean, bidali zuten Dolomitetara bere eskiekin ibiltzeko trebeziaz aprobetxatu eta erizaina zenez, soldadoi laguntzeko. Eta hainbat, Frantziaren aldet, hainbat gauza egin ondoren gainera, emakume hau, honek bizi izan zituen azken urteak, inongo pentsio erretirori gabe. Orduan hau ere oso historia hunkigarria eta erakargarria da. Eta gero daude euskaldunak, ez? Nik aipatzeko liburuan 6 euskaldun agertzen dira, Cesarea Garbuno, errenderiarra, adibidez, lehenengo petroleo findegia estatuan martxan jarri zuen emakumea, eta petroleo-ontzi bat ere bai, lehenengo aldiz erabili zenean estatuan, berak eta bazkide batek jarri zuten, estatu batuetatik petroleo ekartzeko. Mercedes Díaz Morales Arabarra, tren geltokiko burua izan zena, eta tren istripu bat saiestu zuen, baina hortarako agindu berezi bat eman behar izan zuen, elektrizitatea mozteko, eta horren ondorioz zigortuta bidali zuten Toledora. Orduan oso historia nik aukeratzekotan, azken hauek aukeratuko nituzke, hurbiltasunagatik eta euskaldunak eta historia, ikutzen zaituzten historia dira. Hori da, ere saiatu zara nolabaitez atal batzuk euskaldun emakumei zuzentzen, garrantzitsua iruditzen zaizkigu hori. Bai, gertatzen da ez dela erreza izan topatzea, ez? Emakumeak, teknologiari lotuak, orduan badago lehenengo kapitulo bat, 86 emakumekin, eta gero 6 emakume, 6 euskaldun jatorrikoak, bai? Eta gero kolektiboak ere ikutu ditu, tiru kolektibo, lio eruleak, zigarrogileak, eta batelariak, ez? Euskal Herrian izan diran emakumeen kolektiboa, eta, baita ere teknologiari nolabait lotuta. Eguneroko bizi modua ateratzeko teknologia hori azken batean eta horretan oinarrituta bizi izan direnak. Eta beraien herriei ekarpen importanteak egin dizkietenak. Eta gero liburuak ere argazkiak ez eta ilustrazioak erabiltzen ditu? Bai, ala da. Ez da erreza izan topatzea argazkiak. Eta topatu ditugunakin argazkia jarri beharrean egin ditu ilustrazioak. Nire arreba ilustratzailea da, eta ilustrazioak nire arrebak egin ditu, hainbat emakume daukate bere irudia, eta batzuek ez daukate irudirik, interneten aurkitu daitezke, baina guk baimena gabe ez genituen irudiak erabili nahi, eta orduan erabili ditugunak posiblea genuen erabiltzea. Eta horiek ilustratu ditu Josune, nire arrebak bai. Orduan aurpegia jartzeko aukera ere badago ez, emakume hauei eta egiten zutenei? Bai, eta hori nik uste du polita dela. Zein den, ez, eta hori azken batean aurkitu daiteke. Horrek, azken batean liburu honek esan dezakegu liburu kapitulo bada, ez? Kapitulo gehiago idatzi daitezke liburu honetan, azken batean emakumeen liburuan, eta aurpegiak aurkitu daitezke eta bizitza interesgarriak aurkitu daitezke. Sakabanatuta, erdi galduta hortik, baina aurkitzen dira bai. Orduan agian esan zen ezake liburu hau lehenengo pausu bat dela, gero beste batzuk ere animatu daitezen emakumeen bizitzak ikertzera eta... Bai, lehen esaten dizuna. Azken batean, hau izan daiteke lehenengo liburu bat, eta beste, badago materiala beste liburu batzuk, eta beste gauza asko egiteko, gero dago gaur egun, formatoa internet, formatoa dago, eta hor ere aurkitu daitezke, liburuan aurkitzen ez direnak, badaude ere bai interneten. Gertatzena, niri papera iruditzen zait, baduela, ez publiko zabal bat oraindik, ez? Eta orduan, paperera ekartzea iruditzen zitzaidan oso interesgarria. Hori bai, euskeraz topatzea zailagoa da.
Orduan, itzulpen edo lan bat egin behar da euskeraz ekarri behar baldin badugu materiala. Bai, horregatik pasa dituzu ez, lehen esan duzun bezala 4-5 urte honetan lanean, ze azkenean lan asko dago liburu honen atzean. Bai. Lana, jornada luzeak, ordu askotakoak, eramaten dezunean lehenengo zirriborroa argitaletxera, eta hor erein lehenengo momentutik alde azaldu zitzaidan, baina, claro, lehenengo momentu hortatik gero liburua gauzatu arte ordu asko, eta azken batean berriro materiala berrikusi, material berria sartu. Eta etorkizunean, uste duzu emakume hauen lana gehiago ikasiko dela eta emakumek egin dutenai aitortza bat emango zaiola? Agian testu liburuetan pixkanaka sartuko direla? Hala, zein uste duzu izango dela joera? Bueno, nik uste dut joera hori badagoela. Osea, existitzen dela gizartean. Agian ez gera gizonezko asko hortara dedikatu geranak edo dedikatuko garenak, ez? Zoritxarrez, baina bai, nik uste dut hau ez da, abia puntua jarretza zegoen, ez? Eta nik uste dut aurrerantzean hortik jarraituko duela, bai, azken batean arrebak esaten zuen aurkezpenean inspiratzailea izan zaiola, bai? Eta, nebera irekitzen duenean, esaten du, neberaren atzean badago Florence Parpar, badaude emakumeak, ez? Hori, nolabait, asmakizun horren aurrekariak jarri egin dituztenak, ez? Orduan, hortik abiatuz, eta askotan gure inguruan dauden objektu tresnak eta ikusten ditugunean, igual beste begirada edo beste begiekin ikusi behar ditugu, ez? Eta zuk liburu hau kaleratzean, ze asmorekin kaleratu duzu edo, zein da helburua edo lortzea gustatuko litzaizukena? Jendeari gustatzea histori horiek hori da niretzako importantena, ez besterik. Disfrutatzea, hori irakurtzen, eta besterik hori nik uste dudala helburua lehenengo eta importantena, dudari gabe. Eta zuk disfrutatu duzu lan, prozesu honetan? Disfrutatu dut, askotan emozionatu naiz, unkitu, zeren historia daude gogorrak, tristeak, ez? Pobrezi gorrian, asmakizun askoren atzean, pobrezi gorrian hil diran emakumeak daude, ahaztuta bizi izan direnak eta hil egin direnak. Orduan disfrutatu dut eta baita ere unkitu ere maiz esan behar dut, emozionatu. Eta nik uste dut hori transmititzen bada historia hauekin baita ere puntu importantea da. Eta horretaz gain, Silvio Rodríguezen epigrafe bat, ez, erabili duzu liburuan, eta zergatik? Silvio Rodríguezen bertso horiek edo kanta hori nik uste dut zijoakiola oso ondo liburuari, eta, dedikatoria bat egin beharren dibitu zitzaidan hori zala sarrera oso polita, ez? Bukatzen du esaten, badaudela historian emakumeak, ez dagoela liburu bat, ez? Beraiek aguantatzen dituena, ez? Itzulpenari naiz, oso zaila zen bestela itzultzeko bertsoak, eta iruditzen zitzaidan erderaz jartzea egokia, eta, hortxe dago, sarrera modu polita iruditu zitzaidan. Eta orain, liburu hau non eskuratu daiteke? Liburu denetan dago. Atzo argazki bat bidali zidaten Iruñatik. Iruñako liburu denda batetik, ez kasualitatez nire semea Santiago bidean dago, eta liburu denda batean antzegoen liburua. Orduan, Iruñan ere aurkitu daiteke liburu dendetan. Eta, Donostin eta hemen inguruan nik toki askotan ikusi dut, inkluso FNAC, Elkarren ere topatu daiteke, bai, ez da zaila izango. Edo bestela, liburutegitan eskatzea ere badago, beti ere beste aukera badago, albertatik. Orduan, liburu honekin ez, ikasteaz gain ere unkitzeko aukera hori badago eta ezagutzeko? Nik
baina bai, nik uste baietz. Eta hori izango zen gozatzia irakurtzen, eta, bueno, bukaera horiek berriro eman ez daitezen alegina denon artean egiten dugu. Mila esker, Gontzal, gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik zertaz doan liburu hau. Eta hemendik jendea animatuko dugu irakurtzera, ez? Bai, hori bai. Jendea animatu dadila, eta bueno, eta ikusten edo aurkitzen baldin badituzte agian hain zeren zalantzak sortzen dira batzuetan, informazio guzti hauekin, eta aurkitzen dutenak zerbait hain egokia ez dana, pues guri esan eta zuzenduko dugu hurrengo batean. Baina batez ere hori disfrutatu irakurtzen. Mila esker, Gontzal, eta hurrengo arte ongi izan. Bale, mila esker zuei eta berdin ongi izan. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain hemen gurekin dugu HT gelditu Nafarroako kidea den Bea. Kaixo Bea, zer modu? Kaixo, ongi eta zuek? Ongi. Zertan ibili zarete orain azken egun hauetan HT gelditu Nafarroatik? Bueno, atzo egin denun konzentrazio saiakera bat, saiakera diot euria hasi zelako bara-bara, eta azkenean, bueno, etzen atera nahi genuen bezala, baina izan zen Euskal Herri osoan, hirietan eta herrietan konbokatu ziren konzentrazioak orain ardura ekimenaren lelopean, hauxe da, deialdi bat, konturatzeko momentu honetan abiadura handiko trenaren lanekin jarraitzea inoiz binon arduragabekeri handiagoa dela. Orduan, egin ziren konzentrazko eskatuz hori obrak bertan bera usteko, eta hori zen ere gure konzentrazioaren asmoa edo Horretaz gain ez, edo hori indartzeko performance berezi bat ere egin zenuten? Bai, egin genuen, irudikatu genuen Juan Carlos Errege emeritoa, etorri zela, onera ez, Iruñara, Saudi Arabiako erregearekin batera, Nafar gobernua, Espainiar gobernua eta Erkidegoko gobernua txalotzera eta zoriontzera erakutsi duten ausardiagatik abiadura handiko trenaren lanekin segitzeko pandemiaren erdian, ez? Orduan, erregeak koroa jarri zien hiruei, ez? Eta izendatu zituen lurraldeko koronavirusaren erregeak, beraiek, ez? Zergaitik, hain zuzen ere, beraiek abiadura handiko trenaren lanak egiteko ari dira dena deforestatzen, zuhaitz guztiak mozten, eta zuhaitz horiek ematen digute arnasa, oksigenoa, beraz, ari dira koronavirusa bezala konportatzen, ez? Orduan erregeak izendatu zituen hiru gobernuak. Zer dela eta aukeratu zenituzten bi pertsonai konkretu hauek, errege emeritua eta Arabia Saudiko? Azken bolada honetan, ziurazki entzun duzue, erregearen atzetikan dabiltzala fiskalak, ez? Berak omen ditu milioi batzuk paraiso fiskaletan, ez? Bahamaseko paraiso fiskaletan, eta diru horiek, milioi horiek, hain zuzen ere, izan zen komisio bat, bera, Saudi Arabian poltsikoratu zuena, duela urte batzuk, hango erregearekin itxuna egin zuenean, hango abiadura handiko trenaren lanak egiteko enpresak espainiarrek, ez? Enpresak espainiarrei esleitutak,
lanak, bai? Bai. Orduan, hori dela eta ikusten dugu, bueno, pues zela pertsonai egokiena, ez? Ustelkeriaren ustelenean murgilduta dagoenez, badakigu abiadura handiko trena hemen ere bai ustelkeria dauka inguruan, ez? Beraz, hor daude involukratuak, agintariak, eta baita ere konstruktorak, enpresa eraikitzaileak, beraz, horregatikan aukeratu genuen berak, Pertsonaia izatea, ez? bai, pertsonaiak Performance izatea, honetan. hoize. Eta ze erantzun izan zuen, edo performance honek eta, kontzentrazioek? Hurbildu zen jende, espero binon gutxiago, esaten dizudalako, zelako, aukeratu genuen lekua da, La Meka deitzen da Iruñan, eta da La Misericordia, ez? Eta, hango Arabia Saudiko trenaren trazaketa zen Medina, La Meka. La Mekara, bai, erromesak eta jaten diren egiten duten ibilbidea. Orduan, aukeratu genuen Misericordia, hor jende asko hil delako pandemiaren erdian, ez? Eta orduan, iruditzen zitzaigun oso leku esanguratsua, ikusita osasun arloan zenolako baliabide eskasia egon den, respiradoreak edo material egokia lortzeko. Orduan, iruditu zitzaigun oso leku emblematikoa kontzentra egiteko eta salatzeko diru publikoa, zen azken finean abiadura handiko trena zelako azpiegitura handiak dira enpresa pribatuek egiten badute ere, diru publikoa da, gure zergekin, zergetatik ateratzen den dirua, eta uste dugu diru hori bideratu beharko zela behar sozialetarako edo osasun arlorako, adibidez. Eta adibidez, ez dakit handik pasatzen zen jendea edo antzegoen jendeak? Esaten dizut, izugarrizko euri jasa izan zen arratsaldeko 7:30 Iruñan zeuden guztiek jakingo dute atzo egon zela ordu bat, erortzen eurila eta eurila eta eurila. Orduan, babestu behar izan genuen Foru Plazan dagoen tunel txiki batean, hortxe egin genuen, egin genuen gutxienez gure performantzea egin genuen. Eta azkenan mezua zabaltzea, ez? Bai. Hori da helburua. Bai, hori da, mezua zabaltzea, hori da. HTren lana gastu sozialetarako. Eta etorkizunera begira baduzue pentsatuta beste zerbait egitea? Izan ere, bai, gauza asko bagenitun altavoz jardunaldia, zen etorri behar ziren arlo ezberdinetako adituak euren hitzaldiak ematera eta ikuspuntu ezberdinetatik arrazoituko zuten zergaitikan abiadura handiko trenak ez dauka errentagarritasun ez sozialik, ez ekonomikorik eta zergaitikan den oso azpiegitura kaltegarria jendearentzat orokorrean, baina pandemia dela eta bertan bera utzi behar izan genuen, bertan bera edo atzeratu, ziurazki udazkenari begira egingo dugula. Eta horretaz gain, bagenuen ere pentsatua HTren aurkako eguna. Eta hori izango zen goizian ibilbide bat, ikusteko hemen Iruña herriko zonalde kaltetua, dela hori Barañain ingurua, Etxabakoiz batez ere, hori dena. Eta gero bazkari bat esparru gaztetxean, eta arratsaldean kontzertuak jasarten, eta hori dena ere dago pendiente, bai, beste data bat ikusi behar dugu, noiz. Baina egingo dira ziur. Egingo dira, bai. Da atzeratu dugu besterik ez. Eta somatzen duzu, gai honen inguruan ezakitze, somatzen duzu, jendea interesatuta dagoela edo ez gehiegi? Nik uste dut, dagoela gehiengo baten partetikan, hor dago, hor daudelenak gurekin joango ez balira bezala edo olako zerbait da nire impresio pertsonala. Eta, hala ere, atzoko konzentrazioetan ikusi ditudan irudien arabera nahiko jendetsuak, jende asko ikusi da Euskal Herriko leku ezberdinetan adin guztietakoa, eta orain ez, ikusita zenolako larrialdi egoera bizi garen, batez ere osasun arloan, baina baita ere ekonomikoan, jendeak benetan konturatzen denez, baliabideak ezin direla
bideratuelako azpiegitura alperretarako, baizik eta behar sozialetarako eta aber lortzen dugun, ez? Oihartzun pixkat izatea. Uste duzu herritarrak kontziente direla zenbat diru ari den bideratzen HTA bezalako proiektu batera? Agian ez dira kontziente. Izango balira, uste dut zerbait, reakzionatuko zutela gehiago, ez dakit, ezin dizute esan, zein den arrazoia, bai. Azken boladan eztabaidatzen ari da, ez? Orain non inbertitu behar den gehiago edo zertara hori da, zuzen ere atzo hori zen hemen Nafarroan, Nafarroa suspertu plana, ez? Ari dira legebiltzarrean eztabaidatzen. Eta bai, guk nahi genuen hortan gure eragina izan, ez? Eta eskakizun zehatza zen, aurrekonturik ez bideratzea HT-dako, noski. Eta proposamen hori egin zen? Egin da gure partetikan. Eta, espero dezagun oihartzuna izatea. Baina zer erantzun jaso du proposamen horrek? Nafar gobernutik beti esaten digute gauza bera. Espainiar gobernua dela momentu honetan lanen ardura nagusia Espainiar gobernukoa dela, baina ez zaigu hori aitzaki bat iruditzen, zeren azkenean lanak ari dira Tafallan gertatzen, ez? Tafallan suntsitu dute hango Monteplano mendia, jadanik, txikitu dute hori eta Junkala aintzira ekosistema berezi eta babestua dena, hor ere, justo ondoan pasatzen dira HT-ren lanak, ez? Dago, ezin da ezagutu, ez? Esan nahi dut, dago guztiz eraldatua, txikitua, beraz, hori da Nafarroa, horiek dira Nafarroako lurrak. Orduan, zentzu horretan, iruditzen zaigu Nafar gobernuak dauka erantzunkizun osoa lan horietan, eta berak, esan beharko luke, lan horiek ez egitz aurrera ez jarraitzeko. Orduan bere esku dago, ez? Bai, gure ustez, bai, naiz eta beraiek esan, ez zen badakigu, bai geroa bai, baita PSN-ek ere, HT-ren lanen aldekoak direla eta HT-ren, ez? HT azpiegituraren aldekoak direla, baina eta berriro adierazitu dute eta bultzatzaileak ere izan dira. Beraz, bai, badakigu, beraien ardura dela. Orduan agian egoera honek ez eta krisi honek birpentsatzera eramaten duen pixkat. Hori nahiko genuke. Hori da, ez? Asmoa, kontzentrazioa. Hori zen kontzentrazioaren helburua, baina uste dugu izan behar du jendarteak, ez? Osea, mobilizazio sozial handi bat gabe ezin duzu hori lortu, argi dago. Orduan zuek antolatzen dituzuen mobilizazioak eta suposatzen dut haien berri sare sozialen bidez eta emango duzuela. Bai, noski beti. Hemen Iruñan ahotsa.info, ez? Izaten da gure bozeramaile. Gure bozgaio nagusia. Eta bai, hemen Iruñan egiten dugu gauza gehienak beraiek zabaltzen dituzte eta eskertzekoa da, egia esan. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken edo mezuren bat bidali? Bai, guk beti esaten dugu etorkizuna nahi baldin badugu, lurrik eta urari gabe ez dago etorkizunik. Eta momentu honetan Euskal Herrian buru jabetza sustatu nahi baldin badugu, behar dugu gure lurra, ez? Hori burutu ahal izateko. Eta HT bezalako azpiegiturak oztopo handia dira hori lortzeko. Beraz, iruditzen zaigu izugarri importantea lurra eta ura defendatzea. Eta horiekin batera, dena, ez? Eta horretan jarraituko duzu, Bai, hortan jarraituko dugu, aldugun neurrian, behintzat. Mila esker, Bea hona etortzeagatik eta kontatzeagatik. Zuei ere bai, gure bozgaio izateagatik. Hurrengora arte. Bale, mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean,
ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo egunon, saioa zer moduz? Kaixo egunon, oso ondo. Zuk kontatuko diguzu ez, bihar hasten dela Burlatako lehenengo artisau merkatua. Bai, berez, Burlatako lehenengo artisau azoka, baina Nafarroako ere. COVID hau pasa, honen ondoren Nafarroako lehenengo artisau azoka izan da. Berez oso berezia da, que... Orduan berri ona da, ez, hau? Zer? Bai, berri ona dela, berriz ere artisautza merkatuak egiten hastea. Bai, pixka, esperantza pixka bat, artisauentzako gure garai honena apirilean hasten da. Martxo apirilean hasten da eta luzatzen da egun berri arte. Harrapatu gaitu epidemia honek, harrapatu gaitu justo garairik hoberenean. Eta, gero, uda ere oso da, gabonak ere oso dira, baina, eta, klaro, guretzako izan da palo bat, kriston paloa. Orduan, Burlatako azoka izan da pixkat aire freskoa, ez? Pixkat, esan dugu, gutxienez, Euskal Herrian gelditu dira azoka gehienak. Orain udan hasten dira pixkatxo bat, baina gelditu dira gehienak. Guretzako izan zen, hemen gertu, Burlatan, aukera eman digute, zeo zer egin dezakegu, eta gero jendeak nola erantzungo duen, baina, behintzat izan da berri hon bat, bai. Dena den, neurri bereziak ez hartu beharko dira, eta ez azoka normal bat izango, nola izango da? Bai, neurri bereziak beti, betikoa, maskarillak, gero kontu handiz izan behar ditu gure produktuak, garbitu behar baldin badira, jendeak kidezak edo, jendeak nahi duena da, kitu probatu, bestela ez du erosten, nahi duena da probatzea. Egon behar da, eskularruak edo guanteak erabili behar dira, guk ere pantailak edo maskarilla, eta dena garbitu. Da pixkat berezia, pixkat rollo, baina egin behar da, bestela ezin dugu ez ere egin. Eta guretzako oso importantea da kalera ateratzea. Eta Burlatan, egingo dute ez, 15 egunean behin, uda osoan zehar, baina postu mugatuekin. Eta nola erabakitzen da nor joango den, larun bat bakoitzean? Saiatzen da, bagara, Amano Mercaderes da pixkat antolatu duena, eta 50 inguru artisau gara, gehienak nafartarrak gara, baina badago Errioxakoak, Aragoikoak, badaude, eta orduan egiten dena, saiatzen dena da, denok parte hartzea, baina 8 postu bakarrik jarriko dira, distantzia mantentzeko, eta hori, plaza txiki bat da, eta ezin da postu gehiago jarri, eta orduan saiatuko gara denei aukera ematen. Baina, iraila arte denez, badaude aukera asko, orduan, koordinatzaileen artean saiatzen gara pixkat hori erabakitzen, postu ezberdinak beti egotea, ez errepikatzea posturik, eta azken finean, hori, denok parte hartzea hemendik iraila artean. Eta orduan izango da, 2 larun batean behin, baina arratsaldez bakarrik, ez? Bai, arratsaldeko 6:30-tatik, 9 edo 9:30 arte uste dut. Bai, bakarrik arratsaldez. Eta non kokatuko da, zein toki konkretutan? Askaz plazan
uste dut deitzen dela. Ez nago, badauka beste izen bat, baina Askas plaza uste dut deitzen dela, Burlatako plaza, bai. Eta Hor egin da, noiz, bai, duela asko egin zen beste azoka bat hor Burlatan eta han egin zen ere. Osa, Burlatako jendeak ezagutzen du pixka non kokatzen garen, eta bueno, ezaguna da guretzako plaza hori. Eta ze motatako postuak egongo dira? Ze produktu eskuratzeko aukera? Denetatik dago. Nik adibidez, kakorratxa egiten dut, pantxilloa, baina, bueno, bisuteria, larrua, hori bai, izango da artisau baka, oza, ez da elikagairik egongo, ze, bueno, orain arte bai egin direla elikagai eta artisau azokak, baina hemengo izanen da bakarrik artisau eta elikagaia ez da bueno, pues, bisuteriak, bitxiak, larruak, gantxilloa, motxilak, denetatik egongo da. Eta eguraldi txarra eginez gero, zer gertatuko litzateke? Bueno, oraingoz esan dute badagoela plan B bat, baina gogoekin gaude egiteko eta plan B bat dago, orduan ez zagitea aterpetan gertu dauden aterpe batzuetan jarriko gineateke. Bai, ez da arazorik egongo, ze, bueno, Platako udalak erraztu dut pila bat, eta erraztu digu asko, eta orduan aukera asko daude eguraldi txarra baldin badago. Espero dugu ez, baina, bueno, batipa gertatzen bada aukera da. Eta espero duzue, edo itxaropentsu zaudete agian Burlata eta gero beste herri batzuk ere animatu daitezkela? Espero dugu baietz. Orain hasi dira pixkatxo bat, ze, bueno, gara, Amano Mercaderesek egiten duena da pixkat antolatu eta pisauei bidali beste azoketako deialdiak edo informazioa, eta hasi dira pixkat bidaltzen ja baten bat, abuzturako, uztailek abuzturako hasi dira bidaltzen orduan. Nik espero dut pixkat animatzea behintzat udan. Ez dakit gero kontatuko garen berriro egoera arraronetara eta berriro itxiko diren eta udazkenan eguan berriro gertatuko den edo ez, baina behintzat udan bai, nik uste jendea animatuko dela gainera eguraldiarekin, jendea gehiago kalera ateratzen da, eta nik uste jendeak ere bezeroek gogoekin hartuko dutela artisauaz gauek. Lehen aipatu duzun bezala, konfinamendua ez, artisauentzat kolpe gogorra izan da, eta nola bizi izan duzuzuk hori? Hasieran, pandemiaren hasieran, denok geunden etxean, eta ez duzu kontakturik beste artisauekin, eta uste duzu zarela egoera larrienean zaudena. Baina gero beste egin hitz egiten, Amano Mercaderesekin badugu WhatsApp chat bat, eta hitz egiten dugu, zer moduz, eta ikusten duzu denak berdin gaudela. Guretzako artisaua gara, ez dugu dendarik. Baina petitze egin da, den egoera latzaz, tabernak eta dena, eta artisauei buruz ez da etxeritzen dugu. Edo gutxi, ezer gutxi egin da. Orduan, gu bizi gara kalean saltzeaz, eske kaleko kontaktua du. Orduan, guretzako etxean geratzea izan da kriston paloa. Eta asko bizi gara, elkarte honetan baude autonomoak ez direnak, baude pixkat nahasiak denetatik. Orduan, guretzako izan da, autonomoak direnentzako nire kasuan behintzat laguntza pixka bat izan dugu. Baina, nahi duzuna da saltzea. Laguntza ona da, baina ez da alzun nahi duguna. Baina, autonomoak ez direnentzako ez dirurik ez salmentak. Orduan, asko bizi gara honetaz. Eta guretzako, inork ez dugu gutaz hitz egiten. Laguntza gutxi, telebistan ez da ezer
zer hitz egiten gutaz. Orduan, guretzako izan da bizi dugu pixkat ahaztutak egon gara, guztiz ahaztutak. Eta planteatu duzue ezakit alternatibaren bat edo ideiaren bat agian pixkat egoera animatzeko? Merkatuak egiten saiatzen, burlatako hau bezala, gero beste irtenbidea saiatu gara asko internet bidez saltzen, ze etorkizuna da, internet azken finean da etorkizuna, eta, web horriak ditugunok, edo batzuek hasi dira pixka mugitzen web horriak egiten, edo Instagramen, edo Facebooken pixka bizitza bilatzen. Orduan, izan da beste irtenbide bat, internet ikusi dugu, egoera honetan irtenbide hon batela. Hala ere ez duzuen nahi ez, internetek ordezkatzea tokiko merkatuak? Eske beste gauza da, internet nahiko, eske guretzako guri gustatzen eguna da kontaktua, bezerarekin kontaktua, oso gertu, ez da adibidez denda normal batean sartzen zaren bezala, Zara edo denda hundi batean sartzen zara eta oso hotza da kontaktua ez duzu. Eta guri gustatzen eguna da bezerarekin egotea, zer nahi duzu, personalizatu nahi baldin baduzu, edozein produktu, ematen dugu pixkat, familiar kontaktu bat, orduan hori internet bidez ezin da. Ez da bideratu kontaktu bat bezerarekin, WhatsApp bidez edo ezin da. Orduan, guretzako guri gustatzen dugu saltzea eta jendearekin kontaktuaren egotea eta produktu berezi bat eskaintzea. Eta uste duzu jendeak ere hori duela gustoko eta harrera ona izango dutela orain merkatuek itzultzen direnean? Hori da gure beldurra ere. Ze, gogo askorekin aterako gara, gogo pila bat ditugu, produktu pila bat etxean saltzeko egin, baina, egoera honekin ez dakigu nola erantzungo duten. Ze, asko erteekin daude, edo lanik gabe, orduan dirua ez da lehen bezala, orduan ez dakigu jendeak gogoekin bai, diurrenik gogoekin hasiko direla, agian beldurrarekin ere, pixkate ikusi arte, ez dela ezer gertatzen eta neurriak hartzen direla, eta ez dagoela arazorik, orduan hasieran egoan joango dira, begiratzera, kotikiatzera pixka bat, eta, agian ez dira fidatuko. Baina nik uste asteekin jendea animatuko dela erostera. Ea ez duzun uste orduan, konfinamenduak ez eta egoera guzti honek bultzatu duela gehiago beste kontsumo mota bat, adibidez online erosketak? Bai, bultzatu pila bat gehiago, eske lehen esan dizut, internet da etorkizuna. Orduan, oso erosketak oso errazak dira, oso azkarrak, eta gure kasuan adibidez, azkartasuna ez da gure, behar dugu denbora gure produktua egiteko, pazientzia behar da. Orduan, jendeak ulertzen duenak, badaki nola den gure produktua berezia dela, ez duela aurkituko edozein lekutan, baina egia da askok prezioagatik eta azkartasunagatik, Amazon eta plataforma hauetan asko erosten dutela. Eta badakigu horrekin borrokatu behar dugula, baina guk eskaintzen duguna da produktu berezi bat. Eskaintza izan behar da berezia. Ezberdin behar gara pixkat Amazon edo plataforma hauetaz, bestela gauza berdina baldin bada, eta garestiago baldin bada, zerbait eskaintza izan behar da pixkat potenteagoa eta ezberdinagoa. Baina borrokatu behar da, lehen duela urte asko ezen hau gertatzen internet, hor zegoen, baina gauza berri bat zen, eta baina orain da oso potentea da internet. Dena den zuek eskaintza berezi hori ez mantentzen duzue?
Bai, eta gainera, hilabete hauetan izan da imaginación al poder. Osea, atera behar duzu gauza berriak atera behar ditugu, bengaz egiten dugu, bultan zerbait berria eskitzeko, nola harrapatzen dugu berriro zeroa, zeroak ez zaitu ikusi 4-6 hilabeteetan. Eta pista galdu du, ze askok badaude ohituta zu kalean ikusteaz. Orduan, begira, azoko honetan ikusi dut edo bestean edo tal, orduan, galdu duzu pixkat hori kontaktu hori. Orduan, hilabete hauetan etxean konfinatuta egon da, saiatu gara gauza berriak egiten, eta, pixkat imaginazioarekin pixkat lantzen bai. Orduan, oraingo azoketan produktu interesgarriak aurkituko dira. Nik uste baietz, gure, nire aldetik bai, eta jendeak, gogoekin dago, eta nik uste gauza asko egiteko denbora asko izan. Denbora asko egon da, eta gauzak berritzeko, eta, claro, beti egon behar gara, artisauak beti egon behar gara berritzen. Osa, etengabe berritzen, gauza. Ze jendeak nahi du beti gauza berriak ikusi. Betiko gauzak, ondo daude, funtzionatzen duten gauzak mantendu behar dituzu, baina beti gauza berriak ateratzen. Bai. Ez dakit bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, edo zerbait gehitu nahiko zenukeen? Gogoekin gaudela, bereziki, gogo askorekin gaudela kalera ateratzeko, pena eman digula, hori komentatu dizudana, zein gutxi egin den artisau buruz, telebistan irratian, eta, badakigula bizi garela gizarte batetan, non turismoa dela potentena, eta artisauak gaudela beti egon gara pixkat ahaztuta, eta pandemia honekin pixkat gehiago. Orduan, guretzako larun bat honetako azoka izango dela aire freskoa, eta animatzen dugula jendea beldurri gabe, gutxienez lehenengo honetara paseatzera, bisitatzera, berriro kontaktu hori berriro berreskuratzera. Mila esker, saioa gurekin hitz egiteagatik, eta espero dugu primeran joatea guztia. Espero dugu, mila esker guztiagatik. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, Maia 2020 erakusketako irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, hori egoteagatik eta bihar arte. Zortzi metroko diametroko mahai handi bat topaketaren eta kolektiboa denaren simbolo gisa, hori da Maia 2020 proiektuaren abiapuntua. Mugaz gaindiko proiektu artistiko bat dugu hau, ostegunetik aurrera eta abuztuaren 30 bitarte ikusten halko dena Ziudadelako labean. Proiektuak maiaren parte fisiko bat eta errealitate areagotuko mugikorrerako aplikazio bat konbinatzen ditu. Bigarren hori, maian berean dauden eta proiektuaren garapena kontatzen duten irudiekin erabil daiteke. Maia 2020 Iruña, Bilbo eta Baiona elkartzen ditu. Proiektuaren ideia iazko udan sortu zen Alessandra Baures eta François Lostau komisarioen eta Yves Chaudet artistaren arteko lehenengo elkarrizketak abiatu zirenean. Une horretan erabaki zen proiektuaren simbolo izanen zen 8 metroko diametroko maiaren ibilbidea.
3 partetan banatuta dago eta hoietako bakoitza ekimenean parte hartzen duten hirietako erakusketa eremu batean kokatu behar zen. Horrela, Maia Iruñako Ziudadelako labean, Bilboko Rekalde aretoan eta Baionako L'Atlant Muelle Lessepsen sakabanatuta dago. 3 erakusketen inaugurazioa apirilaren 1, 2 eta 3 aurreikusita zegoen, baina koronavirusa dela eta martxoaren 14an Espainian ezarritako alarma egoerak proiektua eten egin zuen. Zenbait elkarrizketaren ostean erabaki zen Maia osorik instalatzea Lizarrieta Lepoko mugaz gaindiko eremuan. Saran, mugak noiz irekiko zain eta horrela Maia bera horizonte bilakatuta. Bertan egon zen maiatzaren 19tik ekainaren 22 bitarte, zerupean eta egurats zabalean. Noiz eta bere bidaia abiatu zuen arte, 3 puskatan zatituta 3 hirietara. Jorge Urdanoz, kulturako eta berdintasuneko zuzendariak erakusketa aurkeztu du. Alessandra Baures erakusketaren komisarioekin eta Yves Xodet eta Carolina Otamendi artistekin batera. Behin 3 erakusketak amaituta, Maiaren 3 parteak mugaz gaindiko beste leku batean elkartuko dira berriz, eremu publikoan, biztanlek eskura izan dezaten topalekurako eta kultur edapenerako espazio gisa. Maia 2020 proiektuak aukera ematen du baitere esperientzia etxetik bizitzeko posta elektronikoaren bidez info@lacaracola.org-ra idatzita eska daitezken posta txartel bilduma baten bidez. 2019ko erdialdean arte egonaldi baterako deialdia egin zen Uharte Zentroarekin batera. Proiektua garatzeko 3 eskualdetakoak izan eta nabarmentzen ari diren artistei zuzenduta. Urtarrilaren 2an eman zen deialdiaren emaitza eta Alice Armet, Sandra Cadenas, Eriz Moreno eta Carolina Otamendi aukeratu ziren. 2 aste geroago topaketa bat egin zen artista egoilaroien eta Yves Xodet, François Lustau eta Alessandra Bauresen artean, Uharte Zentroan. Lan jardunaldi hori amaituta, hautatutako artistek erabaki zuten elkarrekin proiektu berri bat egitea. Haien eginkizuna zen 3 hirietan kokatuta zeuden Maiaren 3 parteak aktibatzea, bai eta errealitate areagotuan aritzea. Lehenengo unean artista egoiliarrek pentsatu zuten nola egin ziteken eskualde ezberdinetan banatutako Maiaren 3 parteak lotzeko. Geometria eta geografia lotuz, 3 hirien arteko triangelu bat marraztu zuten mapa batean, bai eta triangulu hori biltzen zuen zirkulu bat ere, horrela Maiaren beraren formari ere jarraituz. Orduan 3 lekuen arteko bidegurutzea bilatzea pentsatu zuten, eta hoien erdigunea edo erdiguneak aurkitu eta horretarako 3 metodo aplikatu zituzten. Distantziaren metodoren bitartez, bilabona aurkitu zuten erdigune gisa, denboraren metodoarekin. Orio izan zen erdigunean, eta azkenik, mapan zirkuluaren erdigunean markatuta. Aiako basoa agertu zen 3. puntu bezala. Bidaia, esperientziak eta errealitatea areagoturako materialak. Otsailean hitzordu bat egin zuten Orion. Artista bakoitza bizi den hiritik abiatu zen, Baiona, Bilbo edo Iruña, eta bidaia dokumentatu zuen. Behin guztiak elkartuta, espedizio beste 2 zentroerantz abiatu ziren eta han erregistroak egin zituzten argazkiak, bideo eta audio erabilita. Hilabete horren erdialdean, Uharte Zentroan ezarri ziren proiektuari forma eman eta ekoizpenaren parte bat aurrera eramateko. Bidaian barna sortu zituzten materialen artxiboan irudiak eta grabazioak hautatu zituzten eta areto bakoitzerako piezak sortu. Errealitate areagoturako elementuak ere aukeratu ziren.
Maia 2020 Alessandra Baurez eta François Lustau komisario dituen arte proiektu bat da. Rekalde Aretoak Bilbon, La Karakola Kultur Elkartea Iruñan eta La Maison Kultur Elkartea Baionak antolatua. Euskadi Nafarroa Akitania Berria Euroeskualdearen laguntzarekin eta Iruñeko Udalaren, Nafarroko Kutxaren, Uarte Zentroaren, Bilboko Institut Francés, 74 eskualdearen, Baionako Udalaren eta La Talans Zinemaren laguntzarekin.